Ibilgailuen matrikulazioa indartsu dago. Euskadin urrian 131,8ko igoera izan du, Nafarroan berriz 126,8koa. Euskal Erkidegoan Araban izan da hazkunde handiena, ia 153koa. Gipuzkoan igoera 135koa izan da, eta Bizkaian 122,3koa. Urte osoko datuei begiratuta, urtarriletik urrira bitartean matrikulazioetan egon den hazkundea ere nabarmena izan da. Iaz baino 118 auto gehiago saldu baitira Euskadin, eta 120 gehiago Nafarroan. Hazkunde honen atzean ez dago arrazoi bakarra. Plan pibek zeregin handia izan duela, urte guztiko salmentetan. Gero beste alde batetik, kotxe modelo guztietan eskaintza bereziak izan dira, oso eskaintza agresiboak izan dira. Ibilgailuen salmentan joera aldaketa bat ere gertatzen ari da. Lehen ikuste jendeak askoz ere gehiago kotxen prestakuntzak, motoren potentzia eta abar, hori ikusten zuela. Gero eta gehiago begiratzen ari da kotxe hibridoei, gitxia okultatzen dutelako, gitxia konsumitzen dutelako, eta nik uste hor badaukagula merkatu etorkizunean merkatu potente bat. Gobernuaren laguntzei eutsiz gero, 2015ean joerak eta salmentak aurtengo bidetik joango direla espero dute.